El proyecto de públicos de Artecale ha sido una primera buena experiencia que no solo ha tenido todas las actividades como coloquios, talleres de descubrimiento de una disciplina o procesos de co-creación, sino que ha incluido una formación inicial con pedagogías invisibles y una sesión de cierre que nos ha permitido no solo abrir la convocatoria a socios y socias de Artecale y sobre todo los festivales de Opencale, sino compartir unos conocimientos, aprender un poco más entre todas y establecer lo que sería, digamos, una lista de deseos para cómo seguir con esto y seguir en el futuro. Getxo Eszena kalean jaialditik Openkaleren kide gisa parte hartu dugu proiektu honetan, eta egia esan oso interesgarria izan da lehenengo aldiz zoru komun bat bilatu dugulako, elkarlanean aritu garelako eta ikusi dugulako besteak zertan ari ziren, eta aldi berean ikustu dut onartu ditugula bi gauza handi. Batetik, kaleko publikoak landu egin behar direla ere, ez direla bapatean agertzen, eta badagoela beraien esperientzia hobetzea, murgiltzea, sakontzea, eta bestetik nik uste dut esperientzia honek erakutsi digula, bizi izan ditugun eredu edo formatu batzuk baliagarriak direla eta errepikatu egin behar ditugula geratzeko etorri direlako. Deialdi honetan bitartekari moduan parte hartzeko aukera izan dut eta bitartekaritza ulertzen dut eskubide kulturalen sustatze baten moduan, artea eta prozesu artistikoa pertsonekin eta publikoekin konektatzeko modua, zubi bat eskuragarriagoa izateko guztiontzat. Festival desberdinetan aukera izan dut konpainiakin solasaldiak egiteko eta bebai sorkuntza prozesu labur bat akonpainatzeko. Bitartekari lana egin dut beste konpainia batzuentzat, eta ni kaleko antzerki konpainia baten partaide naizenean eta kaleko militantea naizenean konturatu naiz edo ondorioztatu dut kalean garatu ditugun bitartekaritza saio hauek birpentsatu behar direla, hausnarketa behar dutela kaleko espazioetara egokitzeko. Zeren garrantzitsua da kaleko esentzia mantentzea, eta zer nola eta nun birplanteatu beharko litzatekeela. 3 hitzetan laburtu beharko banuke, izango litzateke deskubrimendua, erantzuna eta elkarbanatzea.